tarea batek dituen kargak, beste tarea batean zelan kopiatzen den ikusiko dugu. 3 pauso jarraituko ditugu. Lehendabizi, jatorrizko kargak Excelera copy-paste bidez kopiatuko ditugu. Ondoren, hauen arteko datuak egokituko ditugu. Kasu honetan, datak aldatuko ditugu. Eta hirugarren pausoa izango da, datu hauek bigarren tarean kopiatzea. Tarea honen kargak dira kopiatu nahi ditugunak. Horretarako, tarea guztiak aukeratzen ditut, eskuineko botoiarekin kopiar filas egingo dut, Excelera noa eta hemen pegar egingo dut, datu hauen artean egin beharreko aldaketak egingo ditut, kasu honetan datak aldatu ditut, eta orain berriro aukeratzen ditut fila osoak, kopi ematen dut. Hemen jartzen naiz bigarren tarearen gainean, eta hemen beko aldean eskuiko botoiarekin egingo dut pegar filas. Eta banan-banan eskuz sartuko banitu bezala, Navisionen sartutak geratzen dira. Exceletik Navisionera copy-paste bidez datuak kopiatzeko, ezinbestekoa da egitura berdina izatea. Bai Navisionen pantailan, bai Excel fitxategian.